ditugu lehiaketako zuak, eta Adiz egon bidatu du. Adiz Erkiaga, Zesta puntako jokalaria, Julen Aspe gure lankidea, laguna, bakarrizketak egiten dituena, aktorea, zuzendaria, landerrota, hola, lagun artean egongo gara gu, zeuek bakarri falta, asteragoaz. Suetxearen traka ikusten ari zaretena asko hitz egin da keari buruz, bai, zorte txarra izan zuten Bavierakoek, Top Fewer Work pirotekniakoek, haizeak ez zuelako jotzen eta bildu zen hor ke guztia. Bueno, azkenean euren ekitaldia egin dute, bak ez zuen lehiaketa dela eta ikusiko dugu, ze postu hartzen dute. Ilunpetan egon ginen, bueno, erritmoa betzen honena izan, ia gaur zer gertatzen den, lehenengo aldiz, Uruguaitik datorren suetxe baten ikuskizuna ikusiko dugu, 2002 urtean sortutako suetxea da, 23 urteko ibilbidea bakarrik esango dugu, suetxeek, bueno, tradizio handia izaten dutelako, lehenengo aldiz Bilbon, lehenengo aldiz Europan eurentzat oso pozik daudela esan dute, Animoso, Supernova, ia Uruguaiko zuek zer eskaintzen diguten. Izena gustatzen zait, Supernova, zer Kerobiaren disko bat emoten du, Supernova. Pisto usaia gaur areatzan, iruditan ikusten duzuena, badakizue, lehiaketa gastronomikoak egunero izaten dira areatzan, eta gaur pistoaren lekua izan da, pistoaren garaia izan da, barazkiz egin behar izan dute, lehiakide guztiak, badakizue, konparseroek, eta bar. Eta txikitzuek, gastro txiki be izan da gaur, eta zera ona, gaztienak jaira hurbiltzeko, gaztienak sukaldera hurbiltzeko gure gastronomiara, gure kulturera hurbiltzeko, eta hor txibili dira guztiak, entxaladak egiten, eta erakusten azten guztia eurena dala be bai, Bai, denona, eta denetarik egin daiteke, gastronomia eta kirola, herri kirola. Eleder egon da, goizean, Txomin Barullon, herri kirol kontuetan harriarekin gora eta bera, ez da, Eleder, Gabon? Ala da, Claudio, ala da ilaski horrela ibili gara, harria gora eta bera, egon garelako harri jasotze tailer eta erakustaldi. Honetan, bigarren urtea da, tailerra antolatzen dela, Bilboko konpartxek aurrera eraman da, eta noski, harri jasotzaile ezberdinak izan ditugu, eta familia ugari ere. Gehiena bai egia da, umeak ere, hor ikusi ditugula, ez da teknika horiek ikasten, eta ume ere bihurtu naiz gaurkoan, ze, bueno, aukera izan dugu, eta usartu naiz baita ere, 50 kiloko harria gora eta bera eramateko. Eta zure kasuan argi geratuko da teknika izango dela, giharrak, agian ez horrebeste, baina teknika bai eta ikusiko dugu, Elederrek zer ekartzen duen, kirolean ibili dana saskibaloian. Sandra, Gabon! Gabon, bai, ni parrandazalea banaiz, baina kirolaria ere eta horregatik saskibaloian ibili naiz, egia da gaur ikusten egon naizela, ez naz ausartu jolasten, baina bai jokalariekin hitz egiteko aukera izan dudala, eta, bueno, sekretutxo batzuk kontatu dizkiatek, gero zuekin konpartituko ditu guztiak. Oso ondo, Sandra, 14 minutu eta kirola, eta 3 kirolari dauzkago hemen, landerrota hola, aktoria eta kirolaria, futbolaria izan dela. Kirolari, oia. Baina kirolaria beti izaten. Bai. Julen Aspe. Gure kirolaria, aurten otxandizoko gozua txapelketa nik irabaziot, así que kirolaria aparta. Eta izango te da Aritz Erkiaga kirolaria. Jakina bazarela, ipistarreko puntistariko nena eta mundukoa ere bai. Gabon, iruroi. Munduko nena zara? Noski bai, hombre. Guri hor bai etxe zauzku, kamarak korta binda baina. Munduko zesta puntako jokalari onenak euskaldunak izango die. Bueno, Euskal Herriko nena bazara munduko nena. Claro. Izango da. Venga, vale. Bueno, Aritz hartu zut artetxuet, aste nagusia bisitatzeko, topera zabiltzate, udan be bai. Hau, gerota jaialdi gehiago sortzen eta jaleko txuartuten eroso zabiltzie. Jaialdi zen bai, baina, aurten emaitzak ez da bela gondo, aurten azte libre daukot, eta, gauza txarrak ikusi bidei, sortik ikasi, eta aurrera begitu. Bueno, horretaz, porrotaz eta arrakastaz, hitz egiten du Julenek bere zera emanaldian, ez da?
Camino al Existo da. Bihar emanaldia daukazu. Bakarrizketa da. Bilbo Montekot, zazpiterrizetan kanpo zelixo zen, así que, bai, nire galtxiaz bagit zehozer, así que, nik uste guretain dabela, azte burori libra utxeko, así que... Bosgarren txartela. Claro, hori da. Basabiltzelako bestak beste, besatari lanetan atletiken partiduak eta bai. Eta apurtxu bet, furgoneta kontuak utxita atletikeko bidetik bakarrizketa barria be bai. Nondik doa? Bai, hori gau, apurra de atletik galdu basan final guztizit, zelan zerikaz izan guzti horretatik, eta... Guztiak ez? Batzuk. Bat kenduot, Atletico Madrid aurka galdu zana, horrek ene bazan kontak batzuk, así que... Baina bai, azkenin lortu izan garaipena, eta bitu, nemostien niri gidoi ondo izteko aukera, así que... Da gabarrara sartzeko, eta orduen gustora ja. Hori be, ibili ginen hemendik, así que hori be, horretaz behitxe iten da berra, bai. Aurkezpenean esan dut kirolariak egia da, ariz badakigu kirolaria dela, kirolari maila altukoa, eta zuek izan zarete futbolariak. Bai, Julen eta bai zeu, atletik, Bai, ni jolastu nun 4 urtegaz, atletiken, en las categorías inferiores, kadeten eta infantilletan, eta horrela... 4 urtegaz edo 4 urtetan? 4 urte egon nintzen. Bale. Bai. 4 urtegaz, salian, errezadalako. Eta gero gure Euskal Herriko selekzioan, eta horrela, bai, urte. Eta horrek irakasten du, zuen kasuan esatu baterako bizitzarako baliagarria izan da? Bai, disiplina hartzeko batez ere. Benetan, ni disiplina hori ni gero badekoaten nire egunerokotasunean, akteramatikoan edo aktore moduan, eta beharrezkoa da. Eta talde lana. Bai, hori funtsezkoa da lan guztietan, funtsezkoa da. Eta niri txistazko emostaz, azkenean futbolean egona zen urtetan, 3 urte 3. mailan, eta 3 bider galdune 3 destentxo, hori ja... 3 bakarrik? Bai, diru ez dut irabazi, baina sarrerak saldu, bai. Deportibo negon zin, deportibo alebezen negon zin. Bai, ni atletiken probak, Euskal Selezioaz behar sub-18 egondan hau, baina beti zenaz, kasi leku guztatik bota hostie. Gazteinetan bezala, kasi. Bai. Entrenatzaile buruzko txiste asko kontatzen dituzu. El simpático, futbolime bai oin, el simpático mola bezala, futbolime nintzen el simpático. Ikusgarritasuna futbolak eramaten du, baina gero guri gustatuz ez da punta. Gustatuz. Zuen jarraitzaile sutxua gara. Hooligan zera ez da punta. Bai. Baina urte gutxitan eta gure zorionerako, danon zorionerako, zeuek eta geu ikusle moduen, ze ikusgarritasun hartu duzuen, ze indar barriro frontoiak bete eta ze ondo pasatzen dugun zuek ikusten. Oso denpora gitsi izan da, zeuk be bizi izan zune, Ameriketek Euskal Herri etorri eta zer da hau, ez da ze ondo. Bai, eta gero eurek esan da, ez da, Euskadi bai, doen pelotan be Euskadi ofizialan nien, jentie be gerua eta gehiago da biluzen haute, kirole gehiago eta animeten da Euskadi ordezkatu nahi zen, eta hori be danuntzako dauna. Herri kirolak, zeinen importantea diren, eta gaur eleder gure reportaria horretan ibili da, ikasten. Nik irudi batzuk ikusi ditut, ikuste dut, ondo, polita izango dela, eleder. Esperientzia polita izan da zuretzat, ez da? Harri altxatza dena, alegia. Bai, esperientzia polita da, eta gainera egia esango dugu, hainbeste pertsonek ere, pixkat ere kuskusatzen ibili dira, ez da, hortik gauzak ekiten, eta kuskusatzen ere bagaude hemen kalean, pasealekoan gaude, eta harriak gora, harriak bera, nik ezakit harriekin lotura handirik baldin badaukazun, Aitor. Bueno, gutxi pesatzen bada, agia hartu baldut. Esan diazu, su artifizialen fan sutxua zarela. Nola ikusten ari gara Bilboko aste nagusikoak da? Asko gustatzen zait, baina gauza bat esango dut. Uztailean, joan ginen... New Yorkera, bai. Independentzia eguna ospatxera. Bai, ikustera hor, eta egia esango dizut, Bilbokoak asko gehiago gustatzen zait, ze erosoagoak dira. Hor Nova York, zaude, goian ikusten, bat batean, atxean. Hemen dena leku berean da eta asko zobea. Orduan, esan dezakegu, estatu batuetako su artifizialak ez dira Bilbokoak bezain onak edo? Ez. Ez dago... Konparaketarik. Ez dago konparaketarik. Ados, eta harriekin, harri altxatu eta hortik, igual hor bai? Hemen badakozu bat, saiatu algara bat hartzen, bai. Ez daukat momentu honetan, baina arratsaldenetan ibili naiz Aitor, eta kontatuko bizut, bai. Eskerrik asko gurekin izatagatik. Nega, zuri. Harri hori altxatu dugu, Txomin Barruion izan gara, proba egin dugu, eta teknikak ikasi dugu, ze ez da indarra, teknika da, ikustera goaz. Deilap egunera etorri gara aste nagusiko 3. egun honetan eta harri jasotze tailerra eta erakustaldia izan dugu. Hainbeste pertsona hona hurbildu dira praktikatzera eta gu ere hemen txegon gara. Lehenengo aldia izan da, banekien teknika behar dozula,
baina ez dakit nik teknika askorik erabili dudan, egia esan. Azkenean gure kultura denez, nik uste dut halako gauzak egin behar direla. Teknika dauka, ez da erreza. Teknika garrantzitsua da, kontrolatzea bestela ezinezkoa. Divertigarria. Ni konpartzak idien hartzen bari jokue, eta herri jasotze tailer honek ekin joguz, unbiek eta urbildu deixien eiteko. Pasan urtien engin balorazio oso positibo izen zan, gauza politia izeten da, eta gurasoek asko nartzen dabe, asko eskertzen dabe. Ni zen nintzen herri jasotzailea. Orduan, nik ez du nahi galdu, nik ikasi daudena nahi dut erakutsi beste. Egon dira oin baino lehen Alemaniako bikote bat esposi joan dira. Ez dire itxuliko, baina bueno, zeo zer ikasi dabe. Gu bagara konpartza aintzindaria, eta noski euskal kultura eta argi dago harri mundua gure kultura dela baita ere, eta nahi dugula ekartzea, mundu guztia parte hartzea, urtero egiten dugu, eta oso pozik gaude erantzunarekin. Gu ere animatu gara eta tailerrean parte hartu dugu. Arte oso, eta hor zure injerra ere hitze oso, atzera etorteko, eta etortiko jatzu arrixe. Oso? Venga, egingo du. Doktore, ibili da. Teknik eta alkondara zuria gainera zikindu barik, oso ondo. Peto bat jarri dira. Dura ziko da borregatik, ezin Bai, alkondarik, aurreko alkondarean. 10 minutu. Sartu arri bat hemen. Egin behar ditugu gauzak. Bai, sartu arri bat. Claudio, momentua da. Sartu arri bat. Lander, badakizu zer dan lan egitea azte nagusian? Askotan Aurten ez. Aurten nire lana aita izatea da. Bai. Aute hori da, eta zureare. Zelan daukazuen, bai. Intentsua da. Honek badaki. Bai, hiru dituzu. Bi, zaretela ja lanien zaudetela. Askotan gozatu dugu, zuek ikusten, Lander askotan, zuen antzerkiekin. Agoten berandutxo gauzatoz, baina Bilbori buruzko lan batekin, urrian Arriagan egongo zara, badakizu Arriagan egotia zer dan bebai, zileku ederra. Ukigarria da beti Arriagan egotia, eta, bueno, bai, idatzi dut una historia de Bilbao, ditzen da historia. Asier Ormaza eta Bilok izango gara aktoreak, Ramon Ibarra zuzenduko du, Arriagaren ekoizpen bat da, eta bai, urrian egongo gara, 22an eta 23an, eta gero gira dekogu. Bilboko historiari buruz. Bai, bueno, historio pertsonal bat da, eta ikusiko duzu, oso, bueno, jendea barre ingo du, eta negar egingo du, edo hori espero dugu, eta, bueno, salgai dauz, sarrerak eta hori, oso ondo doa, momentu, salmenta, beraz, hori egongo gara. Ikusiko gara. Bai, hori espero dut. Hori espero dut. Egongo gara, gainera, garai bateko Bilbori buruz historiak dira. Galdu den Bilbo bati buruz da. Zenbat aldatu den Bilbo, bai, Bilbo industrial hori, eta onibizu nuen Bilbo hori, ez dakit, 89, bueno, 2000, los 2000, hasiera horretan, hori industrializazioa, eta ere, bueno, heroina, eta oso epoka, oso garai berezia, eta latza ere, eta polita izan zen. Eta, bueno, hori islatzen dugu antzerlanan. Eta herrietatik etorri direnak, Ipistarretik eta Otxandizotik, Bilbo nola ikusi duzue, aldaketarik nabaritu duzue, gaur egungo Bilboaz edo Bilboz gozatzen duzue? Nik egiten, Ipistarretik naz asko urten. Miamire gutxi iruitzi. Baina Bilbo ez naz askotan etorri, orduan nik ez dugu. Florida, Dania, Mexico, izpazten eta zu artifiziala. Orain Bilbao Eurodisney dirudi, baina lehen oso desberdina zan, Guk bizi izan dugu, Claudio gehiago. Claudio askoz gehiago. Esperientzia gehiago daukat, hori ona da, positiboa da. Hombre, hori triste, nau nostalgia nau gazti iziteagatik, me cago en la marquepena, guro dizin sarrea. Badakiten bidea daukazule, baina bizi behar da. Dena den zuek proiektuak badauzkazu, bueno, ostiralean partida daukazu, lekitxo. Etzetik urbil, Bai, hoxe da urbilen dogotena, bestela izpastapen dana urrun. Ta, bestiok, zer daukazue? Bai, nik ontxe aktuazioa, kaleko aktuazioa furgonetatik. Egin zuen joiz aste nagusian lan, aste nagusian jai batzutan edo, biharko ikaragarria izango dalako be, bai, zeure, bueno, antzokia, Campos Elíseos antzoki erra da be, bai? Bai, egun poliki izeten da, azkenien ni bitxata Otxandizuko izen da, Bilbo etxie da, hemen etxien jokatxe izeten da, eta beti gogotxo egun berezi zen. Eta hemen, gogoratzen justo raurrien, behin kalien ingendu leholako kaleko aktuazio bat, izan genuen ez dakit ze ordutan, nita beste bilagun, holan kaleko aktuazio egite guzenak, eta hemen, aurrien segura egun polike bizi zen genuen, gero juerga bota, onja hori esiotin aktuari eta etxia, pero
Bueno, aldotin, pero beste bala batxu gure duaz batzuk. Hori da. Karo, aitak zarielako. Baina begira, lehen komentatu diotan itzi, Ze normalean, gure saiora etortzen denean, familiarekin etortzen da. Eta gaur, galdetu dizut. Familia, non? Eta karo, San Bartolome egunak, bedarun. Handabiz, boluk eta dantzan eta... Bestela familiarekin etortzen zara, askotan etortzen zara suak ikusteko, eta bar, ez? Bai, zuek eta hotzen din beti familiagaz aurten jungara Gernikana, azkein ezin izen zen, baina, bueno, hane hon ginen itxaroten, bestela etorriko ginen, baina aurten San Bartoluk garrantzitzu. Eta Euskal Herriko mutiltxu politxenak beranati ez. Politxenak mundukuek! Guk ikusi ditugu, Mutiltxu bilek ikaragarriak. Bat, neu petxera eruteko moduen bat. En un lote oso! Sandra ibili da, berean enkanago baz, bere bideoa ikusi behar dugulako, eta esan dugu, kirolak daude, gastronomia dago, eta, bestelako punta batetik, bestera joango gara, harri jasotzetik, basketera, gainera, saskibaloi oso berezia, Sandra? Gabon, izan ere, Aste Nagusiko, Bilboko Aste Nagusiko programa osoan 1000 ekintza inguru daude antolatuta eta, kirola horren parte da noski. Jakin nahi dugu, Mikel, Gabon? Gabon. Zuk egun osoa eman duzu gaur hemen Bilbon. Zertan ibilizara, konta egu, zuzen ekintzetan, edo zertan ibilizara? Sortea izan dut aurten familiako kide batzuk etorri direzalako Ingalaterratik urrun, eta pentsatu dugu polita izango zela gaur irtetea goizez haiekin, haiek ikustea apurbet txosnetako ambientea, erraldoiak taolan, eta gero joan gara bebai museora, erraldoiak hurbilago ikustera. Mikel, parranda zalea zarela, ikusten da, argi eta garbi, brigi, hor ondo moldatzen zarela argi dago, baina zela moldatzen zara kiroletan nahi biez? Bueno, galdu de tindar pizkat, kiroletarako txarto. No, ez da gure gauza. Eta saskibaloian? Txarrago. Zeo zer ikasi nahi baldin baduzu, Mikel, egon adi, hurrengo bideora. Gaur Arriaga plazan baloia eta auzoaren arrotasuna dago jokoan. Ea zeinek agintzen duen gaurko kantxa honetan. Nik saskibaloian jokatzen dut urtean behin. Asmatu noiz dan. Ez dugu irabazi lehenengo partidua, baina besteak irabaziko dugu denak. Honena zegoen? Bai. Momentuz agerri jolaztu dugu partiu bat, irabazi dugu, así que ondo. Norekin etorri zara? Dimitri, Imanol eta Alfa Zire, Basket Lovers. Zein da gaurko helburua? Behintzat bat irabaztea. Jokatuko ditugu bost, behintzat bat. Ongi pasatzea. Importante da benotzea. Bai. Zer nolako maila ikusi duzue gaur hemen? Altua ez, pizkat broma bat bezala izan da. Pikeak sortzen dira? Bai. Egon behar dira. Lagun arteko pikeak. Divertigarriak dira. Adibidez, ni oso zelio jokatzen dut eta beti daukat bat. Falta batzuk. Agian zerbait egiten badu da, ez dakidalako. Behar bada, bultzada bat. Atzetik pasatzea baloia edo agian estaltzea begiak. Nire trampati utza naiz, así que... Saiako gararik eta trampa gehien egiten, baina danoi berdin. Gogo berezirik ez. Igual ontzak holan urbinen dauzkagunak izena, hoiei emongo diogu kaina. Baloia kantxan geratu da, baina taldeen arteko pikea, hori ez dakigu hemen amaituko den. Gustatzen zait, dagoeneko trampatiak ez direla eskutatzen, esaten dute telebistan. Ni trampatia naiz, begira zen honako irudi polita daukagun dronak hartuta. Zer da, Burgos? Udalaia ez, Bilbo dauda betxuko zubia, marraketa 18 minutu, Landero eta Ola. Landero eta Ola, haizu. Kurrikulora begiratzean, zenbat pelikula. Zenbat... 8 apellidos vascos, bai esan manitan ere telebistan agertu zara, filmak, zerrenda luzea da. Baina, jendeak ez dakitakien, aktoria izatea aparte, zuzendaria zarela, egilea zara, autorea zara, zuk idatzi egiten duzu. Bai. Telebistarako, gainera, uste du primeranen... Bai, Amarekin gozo-gozo telesaia estrenatuko dugu aurten edo urrengo urtean. Tituloak gustatzen zait pilo bat? Amarekin gozo-gozo. Nint zuzendu dut, haren afarrategaz.
protagonista dira Itziber Garmendia, Jon Plazaola, Urko Lazabal, Itziar Lazkano, bueno, lagun artean egin dugu. Komedia? Komedia da, komedia betz bat, eta, bueno, desberdina da, kutsu ez dakit, kutsu europer bat deko, ez dakit, Britaniare kutsu hori, oso komedia hieratikoa da, desberdina. Txilako histeria, Igertzen da dakiela horretan, Baina badauka landerrek humori hori, Bai. Absurdo surrealista kutsu hori deko, eta bai. Nik ez dut idatzi, baina Leire Albin Arrate idatzi du, baina bai, oso esperientzia desberdina izan da, nire zuzendu ditute laburmetraiak edo galak edo esketxeak. Estilo britainarrak gustatzen zaitu guri pila. Hori da, feeling edo horrelako kutsu deko, eta, bueno, ea nola doan. Da, gauza politak egiten, Claudio esaten egon dana, pelikulek eta esagunek, baina seriak be, ture datozkit burura. Ture, bai, hemen grabatu gendun, San Francisco gainean, nizu alburuko anaz, oso gertu, osotik gertu, eza, bai, oso ondo gontan. Divertitzen, Lander urtiek aurrera doaz, eta azten, esaten gabiltzen gauza asko ditu, baina divertitzen sortean dira, deiko, azken finean zure hobia, zure ogibidea denean, bueno, izugarrizko privilegiatu anaz, momentuz. Ondo. Gainera, sektore honetan edo lan honetan badakigu zen zaila da, eta ziurtasun langabezi handia dago, eta ni momentuz agotan nire lanbidea, eta beti izan da nire lanbidea, eta oso posik nago, eta oso eskertuta. Bakarrizketa esan dugu, Julen, telebistan bebai, gau pasan bestak beste ikusi zaitugu, iraile bueltatuko da gau pasa, ez dakit taldeko kide izango zaran, jarraituko duzu. Horro nion nahu, nikaro, nion bueltaka ez dut inberra euregaz, baina, bueno, horro oso gustora, azkenien, berak esaten da bena, gustan jakuna esbiziali zetie politxe da, eta azkenien bakarrizketa mundu, azkenien ni bakarri jutenaz, da zer zu bakarri bizio zule, holako programetan azkenien taldia zauz, kolaborotxai ezberdinek, aukerzlea, segurako ekipoa, eta horrego bai, sozialki bai asko moteozta, Así que ni beti prest proiektu berriz egiteko, eta bakarrizketaz aparte bai mundu berrizik topetako. Eta telebistak esan nahi dut indarra daukala, ezagunak zarete, telebistan agertzen zaretelako, zure kirolarentzat ere, EITB-rekin egindako akordioi esker ere, ikusgarritasun handia ematen zaio, kirolarin ikuste dut azken urte hauetan ikusi da gainera, esango genuke berpizkunde bat, hemen Euskal Herrian? Bai, hori da, Ameriketan egoten ginenin, amengo 2 hilabetiek, bai izatezen pixka potentie, baina beste 9-10 hilabeteak ez ebez. Gero Ameriketako frontoi zarratu zirenin, pentsago genuen gure bizitza maitzezala. Eta ze derrama, Baina egizan erakundiek eta asko lagunduzkue, ETV eta sartu denetik esan duzun, telebiztan agertzen zaren nien. Nagaritzen duzu hori? Bai. Zertan? Inok ezek izen norzaren, gaur egun batzuk ezagutzen zaitxue, frontoiek topela dauz, asko igarri da eta gure lana hau jarraitzu. Ez pentsago hau betirako danik, ez juten dane... Eta zeuen lanaritz, askotan goiko gazberbetan bebai, edo Imanole gaz edo, egon dienak horren beste urte, ona etorri, ona lortu zuiena, zeuen eskuzabaltasuna, esate baterako, aurrelariek ze ikusgarritasun daukazuen, eta zeu, esate baterako, emakumei dagokienez, bertan zauz, lehiak eta danatan. Bertan zauz ikusgarritasuna eta importantzi hori emoten, emakumeek lortu dute bai. Zema zabaldu zuien, betik, zema gazte datorren. Izen barri ikasi ditugun. Gaur erratzaldin, honaz lekitxon neskakin saietan, Euskadiko selezini egaz, urrixen den mundiala dugu, eta garen saietan neskakin dugu ez, urrea nahiko dugu lortu. Ondo, berdi oso kolore politza dalako. Bai. Eleder, ja dagoeneko herrikirolari bat zarenez ezakit. Ja dagoeneko tratamendua ere desberdina izango da. Hau pasu, edo zer esan bediotxu. Claudio, hementxe momentu honetan harriei buruz oraintxe ez dugu askorik egingo, baina kontu ze sorpresaren bat izango dugu harriarekin erlazioa izan daitekena. Momentu honetan, aste nagusiak badakigu hainbeste sorpresa dituela eta sorpresaren eraman dugu gaurkoan ze etorri gurekin aukera dugun ikusteko, Sergio eta Aimar ditugu Arrigorriagatik etorri direla, Gabon. Eta Sergio kontatu didazu, ikusten ari garaben, Lego batzuk dituzula, Legoko fana zarelako, itxaroten ari zara suarti bizalak asteko, konta idazu, ze figura dira hauek eta ze sorpresa polita ezagutuko duguna. Hemen dekogu zirgariak, soinarreko fatxada edo, hemen Marijaia. Txiko dugu Marijaia kamerari posiblea da hartzea, ikusi Marijaia Legoz eginda, aste nagusian, 3. eguna, momentu honetan hemen itxaroten ari garena. Eta bagoazea Hemen ETB-ko txoria. ETB-ren txoria, hemen mikrofonan dugula baitare. Mitikoa, bai.
Eta nola bat sortzen da lako afizio bat Legoarekin eta bapaten aste nagusiari ere irudi hau emateko gogoa izatea? Izan nuen zerbait ezberdina egitea, orduan beti egiten dut Bilbokoa edo Euskal Herriko gauzak, herri kirolak eta bar. Ze polita, eta Jori, Aimarrek ze pentsatzen du honi buruz? Batzuetan ez dago lekurik etxean, baina, ondo. Nola duzu egon gela? Egon gela, batzuetan dago legoz beteta eta batzuetan ez. Ondo aitaren afizio polita, eskerrik asko hau ekartzeagatik eta ikusi duzu ze polita. Ez dakit, aste nagusiak ere, sorpresak ekartze ditu eta gaurkoan Legoekin. Zerra, eta oso atseginak izan die, Aimar eta Itxe lehen gehu hola esaten etorri delako bai, eta emon eskumin asko gure partetik, eleder bai. Ondo, etxaile gustatzen legoz beteta, gela? Gustatuko zaio kaltzetin eta zelo beteta? Agian, karo, hor dago koska. Bueno, suerte bizalak ikusteko datozela, aita semeak. Bai. Eta zuek? Eta zuek bai, bai. Eta zuek zer? Zeu ja dagoeneko aditu bat zara, gurekin dezakitzen bat urteetan. Bueno, danak adituak gara, ja. Ja dagoeneko kontrolatzen duzu. Bai, bueno. Gaur, Supernova, Uruguai. Oso Uruguai zaleanaz. Uruguai, gainera? Ni bai, betianik. Bai, jakin mina sortu duen... Gardel, Messi, Uruguayo. Messi, Uruguai hori da. Zer espero duzue, zer gustatzen zaitzue, zer nahi duzue, su artifizialei dagokienez. Hasi zuk, aditu moduan. Nik aditu moduan esango nean, gehien guztien jatena da kolore desberdinak. Ja, hemen etorren zen urte guztixetan, kolore guztixek buruz ikasi duaz. Así que hori, erritmoak, ez, bebai... Erritmo oso garrantzitsua da, oso apurtxu bet, ibili ginen hotel, eta garrantzitsua da erritmoa. Eta bukatzen direnean, batez ere txakurrak eskertzen dute. Bai, bortxagatik. Txakurrek, bai. Ondo, euria zida. Bai. Geuria Euskal Herria, Euskal Selekzioa, erkiaga egongo dana, baina euria beba da. Euria data, Sandra? Euria zida eta, aterkiak ireki berri ditugu. Gabon. Bueno, guri euriak gaitxu beldurtzen. Bilbokoak gara, azken finean. Bilbotarra izan da, konta eguzu alaitz, gaur hirugarren eguna da, indarrak baitugu oraindik, baina, zelan egin dezakegu, urrengo gunetara, aurre egin alizateko, bizirik irauteko. Ni momentuz nahiko txartu antolatu nahi, ze logutze egin danago, behintzat bi hau nabetan. Gaur zaituko nahiz igual pixkat dena bateatzen eta hori berreskuratzen edo nola hori jarraitzeko festan atope. Egunak eta gaua aprobetsatzen dira hemen Bilbon, ez? Bai, noski. Bueno, batez ere gaua, nire kasuan. Eta bain, zu artifizialak laster hasiko direla, gozatzeko gogoekin? Bai. Zelan diren gaurko zuak ikusiko ditugu. Onak izango dira, seguru. Lo egin behar da eta jan egin behar da, farrandan irauteko. Lo eta jan. Hori funtsezkoa da. Eta edan, ura edan. Hori da. Zuek egiten dut. Bai, bueno. Aritzek bai? Aritze seguru. Bai. Eta Ipizarreko beste lagun batek ere? Orain bai. Orain bai. Nork sinistu baina bai, orain bai. Bilbon plan bat esan dugu, bestak beste bihar etori gogoratuko. Jendea badator seguru zuek ikusten geurekin eta gogoratuko diogu. Julenek bihar, bakarrizketa daukala. Eta putzu eta atletikeko kontuek eta gabarra kontuek eta kopa kontuek eta urrian, Lander. Hori da. Arriagan, Arriagan txotian, una historia de Bilbao. Eta barikuen, lekitxo. Eta urrian, Uruguain mundial. Zuak bezala? Uruguaina soiez. Banakakoa Argentina egiten dute, ez? Buenos Airesen eta binakakoa Uruguain, Kolonia. Mundiala, Euskal Selekzioarekin amaiarekin egon garan, paligaz da bilena, eta eurek be oso animatuta, batez be Euskal Selekzioarekin egongo garalako eta geuriaren zenditzen. Ordaintzen baduzu bedaiaz? Ordaintu zeu? Ez, ezin dut. Nik leku bat utzita? Pisu berri bat dekot, ume bat, gauza asko. Plantxu bat Bilbon egiteko. Orain, txikigunera joatea, erraldoiak ikustera, gargantu ikustera, orain hausek dira nire azte nagusia. Bai. Bestia? Ni Bilbon entorri azemako itxen hor txornan bukatu, ez dakit, otxalizeko izen da beti txorna, nintzat Bilboko jaiek ez deki egeia, basik hor geratzen az. Nik oin zuek ikusi. Zuek ikusi, manteko egan da, etxera. Eta gero ipiztarrera, hori da plana. Luzaketa batzuk egin, zuek ikusi eta etxera. Bueno, plantxue bada, prez gaude, Supernova zuetxeak ja dagoeneko lehenengo abizua egin du. Bigarrena bai, Bigarrena ja? Dalazterri bigarrena, bai. Segundo gutxi barru ikusiko ditugu, eleder
Ze giro hortik, konta idazu, azkar. Ba, pasealekua beterik ikusten dugu, Jerai, nola ikusten dugu pasealekua? Bai, ondo beteta, euritan, baina beteta dau. Denborarekin etorri zarete? Bai, ordu bata edo... Baina bai, jendea pilo bat dau, eta hori. Suerte bizalak ikusi dituzu egun hauetan, egontzara jarraitzen? Ez, lehenengo eguna. Lehenengo eguna? Bai, aurten bai, lehenengo eguna. Eta ea zer. Kontatu diazu baitare, hemen, ikusi zaitut bokatarekin gora eta berare, afaldu duzu? Bai, orain, Solomo bokata bat. Bokata izugarri hartu duzu, Basuak hasiko dira, marterdiak dira, Uruguaitik lehenengo aldiz Bilbon gozatu Supernova.
bai, txaloak gaur bai. Uruguaitik etorritako supernova zuetxekoek eskaini dute euren ekitaldia. Iritziak oraintxe bertan entzuko ditugu, guri finak iruditu zaizkigu, hori bai. Ondo. Gaur gainera haize pixka bat euki dugunez, atzo baina hobeto ikusi da, ezta? Gure paile aditu, Aditu bezala, izugarriak izan dira, egon gara negarrez, Jonen eta biok, Gatxapur bat falta behiako, ez? Bilusik oso polita izan da. Gatxapur bat falta behiako, no? Agian baina oso ondo. Baina unkitut egon zareten egarzotika. Gora Uruguai askatuta. Ze nota? 10 bat, dudarik gabe. 10? Bai, mesedez. Erritmoa, kolorea, hor txakur bat txaloka ikusi eta zike makina buenak izan diren. Eta ilusio asko egon da. Ze nota? Bari be, garo, atxokue konparaute, bai, sortxiko bos bat emongo dutxan. Bai, union margen egon alda, bai, sortxa. Nola nagaritzen den adituak diren. Uruguai, erkeoa zuzenien pilotea Euskal Selekzioe pilota jokalari dana zuzi, Bai, Uruguaire frontoluzeko zestie bakarrik, beste danak Argentinara beste danak. Bueno, autobus baten sartu danak, eta joan supernova ikusten fabriketara, eta esan ikusi zen dituela, azten nagusian. Eta nota joan nahi pintu. Eta nota ona jarrita, ze nota zuk? Honak itzen diz, bederatzi bat. Bederatzi! Ondo! Tua! Ez zuen gustatu zaizkizu. Gustatu zaizkigu. Bai, hemen egon gara danok, eskerrak mikroak itzalita egon gara. Bai, ikusten eta oso pasatu dugu. Nik bederatzi hain ondo inguratut egoti arren. Eta batez ere, zarategi egin sartu ez dutelako. Eta finak izan die, bai. Ba, niretzat flojo. Bai, Claudio. A ber, ondo, finak, eleganteak, dotoriak, baina zarata pixka bat gehiago beharko nuke dena, sorpresatik emango diot 7,8 bat. Gerrik asko regoti arren, gamon!